Donostiako ospitalearen eta onkologikoaren arteko elkarlana sustatzeko asmoa du Osakidetzak. Gara egunkariaren arabera, Eusko Jaurlaritzaren osasun sailak proposamena luzatu dio onkologikoaren zuzendaritzari. Donostia ospitalearekin funtzio eta zerbitzuak bateratu ditzan. Hori bai, asmoa ez da aurrera aterako profesionalen, zuzendaritzen eta Jaurlaritzaren onespenik gabe. Onkologikoaren zuzendaritzak bilera luzea egin zuen atzo, aurrera begira hartu beharreko erabakiak definitzeko. Osasun sailaren proposamena mai gainean izan zuten. 8 orriko txostenean, Donostia ospitalearen eta onkologikoaren arteko lankidetzaren nolakotasuna azaltzen da. Helburu argi bat ere azpimarratzen da. Kalitatezko arreta onkologiko bakar eta profesionala eskaintzea herritarrei. Bestalde, onkologikoa beraren egoeraz aritu ziren, ekintza plana definitzeko. Gogora dezagun, onkologikoaren atzean, kutxa eta Osakidetzaren arteko hitzarmena dagoela.